Naia Mezaga naiz, Galdakaoko udaleko parte hartze eta gardentasun teknikaria. Bere ondoan Nuria dago, 8 urteko alaba dauka, bea duena, autismoa duena. Eta hemen gaude Galdakaoko udalak martxan jarri duen proiektu baten berri emateko, ikerketa bat egiten ari gara desgaitasuna duten pertsonen inguruan, desgaitasuna duten pertsona horiek beraien inguruan parte hartzeko dituzten zailtasunak ezagutzeko. Azken helburua da, pertsona hauei bizitza apurtxo bat erraztea. Ohituta gaude barrera fisikoak edo muga edo oztopo fisikoak ikustea, hemen badaukagun bat, espaloietara sartzeko erraztasuna ematen da, baina batzutan zailtasunak ez dira hain erraz ikusten. Ikerketa honen bidez, zailtasun horiek ikustarazi nahi ditugu. Ikerketan parte hartzeko, bi modu daude, alde batetik inkestatxo bat bete, eta beste alde batetik, maiatzean antolatu ditugun eztabaida saio batzuetan parte hartzea. Hemen daukazue, ikerketan lagundu nahi badozue, gurekin kontaktatzeko modua, telefonoa eta helbide elektronikoa. Eta nirekin Nuria dago, Nuria Galdaka ostarra da. Eta, lehen egon gara berbetan, horren inguruan, eta kontatu egin nola bere alabak kiroldegiara ematen duenean, igerilekura, aldagelan arazoak dituela, bakarrik dagoelako aldagela bat egokitua, eta olako kasuetan zer gertatzen da zure alabarekin, zer gertatzen da? Komuna okupatatua badau, itxaron behar du, eta adibidez, tea duten pertsona arazoak dituzte itxaroteko. Eta, klaro, adibidez, nire alaba badeko autoagrede, bale? Orduan arazo handi bat da. Orduan, utzi duen piztena horregatik. Baita ere esan diazu, zuk segurtasuna behar duzula zure umea aulako tokietara eramateko. Eta segurtasun hori ez daukazuz beldurra ematen dizu. Udalekoetan inoiz ez dut apuntatuko, bale? Ze ez dokot informazio horik. Eta adibidez, urte honetan, inskripzioa bota urretik, deitu nu galdetzeko ea nire kasuan, nire alabaren kasuan, laguntzarik izango duen. Laguntzaile bat eukiko duen berentzako bakarrik, eta ze formakuntza dekon pertsona hori. Zer nire alabak behar du pertsona bat eta formatuta. Desberdinak dira eta formakuntza oso importantea da. Imaginatzen duzu behar duzula lasai gelditzeko segurtasun hori, zerbitzura eraman bai, baina gero jakin, lasai gelditzeko, arreta zuzena jasoko duela, eman beharreko arreta duela, eta pertsona horrek badakiela horrako kasuekin lan egiteko. Eta, bebaideko ludotekan, zailtasunak apuntatzeko, ze nire alaba rutina deko, eta bere ainagatik ludotekan bigarren txanda markatu egon behar da, eta nire homeak 8 oian dago. Eta, tratu hon izan dut, informazioak dut, deitu dut, baina oraindik nabitza duten